Lazkao Txikik kantatu zuen kukuak badakiela kalendario gabe noiz etorri eta noiz joan. Eta guri, egutegiak esan digu, gaur dela hitzetik hortzerako denboraldi honetako azken programa. Lazkao Txikik ispiluari kantatu zion. Ik ez nauk noski ni ikusiko, baina nik ikusiko hauti. Eta guk ez zaituztegu ikusten, baina badakigu zuek ikusten gaituzuela. Lazkao Txikik amaren bularrei kantatu zien, handia ziez banaiz ere, ahalegina egintzen duan. Eta gaur, Lazkaoko bertsolari txiki handia gogoratzeko ahalegin egingo dugu. Aurten betetzen dira 100 urte jaio zela eta Lazkaon bere herrian ez dute ahazteko. Urtero Lazkao Txiki gogoratzeko egiten duten eguna aitzaki hartuta, guk ere Josemi Eliztu eta Lazkao Txiki izango dugu gogoan gaurko programan. Lazkao Txiki bere bertsoaldien bidez gogoratuko dugu eta baita Lazkaon egintzen bertso bazkariko bertsoaldiekin ere. Ongi etorri, hauxe da Lazkao Txikiren hitzetik hortzera. Naiz ez dakigun zer erneko den, gure buruko soroan. Denei honegin opa ostean, hemen bildu den foroan. Bertso kantari hasiko gara, zuedenokin koroan. Orain handia hitzak jartzeko, Lazkao Txiki gogoan. Lazkao mendi auzoa dau, eta Lazkao herria, eta kantariari naizena abaline basarria. Zu izan zinan nere sortetxe, babesa eta kabia, palazio bat etzera baina neretzat berdin gabia. Ehun urte betetzen dira urten Josemi Eliztu eta Lazkao Txiki bertsolaria jaio zela. Lazkaon gerriko elkarteak urtero izaten du gogoan bertsolari txiki handia. Herriko eragile desberdinen parte hartzearekin Lazkao Txikiren estatuaren aurrean egiten dute bera gogoratzeko ekitaldia. Eta guk ere gaurko hitzetik hortzeran Lazkao Txiki gogoratu nahi izan dugu Josepa Madariaga eta Inaxio Usarralde gerriko elkarteko kideekin. Josepa eta Inaxio, Lazkao Txiki gogoan esaten badizuet, zer datorkizue gogora? Lehenengo Lazkao Txiki, Josemiel, bertsolari lazkaotarra eta laguna, eta gero ja gogoan sartuta Lazkao Txiki gogoan lana. Urtero antolatzen dugun, gustora antolatzen dugun ekitaldi bat. Nik ere hoxe, gustora antolatzen dugun zeregin bat, urtean gure egutegian badaude ekintza zerrenda bat, Lazkao Txiki gogoan, horietako bat, baina gustokoa. Jakingo balu oraindik gogoratzen dela, berak ze pentsatuko luke? Bueno, alde batetik asarre puntu bat igual agertuko luke, baina nik uste barrutik pozik egongo litzekela, eta harrituta. Nik ez dakit beak ze esango liguken, nik dakit nik ze esango nioken. Eta, bueno, beak ispilu ere esan ziren bezala, ik ez dakit, ik eltzekiat gu zeinean bakiken, baina gu bazekiago inora izen, eta bendik maiteago. 1983an hiltzen, Josemi Eliztu eta Lazkao Txiki, baina oraindik zergatik gogoratzen da. Pertsona sorgine azti bat eta maitakorra izan zalako, bere argi ilun guztikin. Eta netzako, bere balioak, beak bere bizitzan zehar gidatu zuten balio horiek, oraindik bizirik jarraitzen dutelako, eta oraindik ondorengo belaunaldiekin partekatzea merezi duelako. Bizirik jarraitzen duelako, eser gaitezen eta gogora dezagun. Oso ondo. Gaztetasunak gizarte baten toki bat eman lezake.
Baina arrazoia botatzeko nik aitzaki asko neukake. Lazkao txiki nien aizkazte, zuek gehiago nun baite. Kantatu ote zenuten eta akordatzen altzerate. Haze galdera bota digun gaur, kantuz hasita segidan. Ni asterako ura joana zen, munduaren despedidan. Baina urgintzela plazan batean, izan nintzen haren jiran. Nere ondora gerturatuta, eunpezta eman zizkidan. Nere erantzuna emango dizut, eta zu sartzaitezkean. Ea noizbaiten aritu garen, arekin bertso eskean. Bai bizarritan aritu izan naiz, aitorrentzun hainbestean. Bera pantailan alde batean, eta ni berriz bestean. Alere, oraindik ere sortzen du nahiko jario. Baina nereak esan duenak xioxerrikutu dio. Esan dezunaz, eunpezta beraz, pobreiko zan serio. Esan didaten bakoitzari, eunpezta eman izan balio. Egia esan suposatuko, zion hainbeste esfortzu. Haren diruen kontuitiraka, hasi berri zara horzu. Guztioi euna pesta emanez, ibiltzen zen ezantzu. Agian pobreiko zenura, baina hori bai zoriontsu. Eta zubere zorion hortan, aletxoa jarriz neska. Lazkao txikiren bizipen hori, bizipen hain jarra ez da. Hasi aurretik kontatutako anekdotatik ieska. Urrengo rondan azaltzazue zenbat ditugun eunpezta. Hirurogei bat zentimo dira, gauza behar bada argitu. Ta egia da aurrekin beti oizula berak kumplitu. Nik ere aukerak izan nituen eta atzetik segitu. Baino puntu bat jartzera ere nien nintzen atrebitu. Euskal Herrian eragin duzu makina bat irribarre. Lehenago nere maixu izana, orain zauzkat aurrez aurre. Ni gaztea naiz, baina bersotan, maiz ibili naiz aserre.
eta zu berriz hainbat urtean nolatan etzera erre. Barrutik goida prosesioa, naiz irribarra azaldu. Gaztetan nuen ezetasuna, nik aspaldian dut galdu. Nahi nuena da ohitura zarra, berritu eta zabaldu. Ta bersoetan ibilitzeko pazientzia behar du. Josepa eta Inaxio, Lazkao ulerra liteke Lazkao txiki gabe. Ezinezkoa da Lazkao ulertzea Lazkao txiki gabe, gaina izenen dauke Lazkao. Orduan, beti gertatzen zaiu, edozein lekuta jun eta Lazkao ezagutza ez duena, Lazkaotarrik ezagutza ez duena, eta nungoa zehata Lazkaokoa? Lazkao txiki. Referentzi lehenengokoa horixe da. Eta gaur egun Lazkao txikik ze leku du herrian, herriko aurrek baldakite bere berri. Nik baietz esan nuke, aurrek ere jaso dute transmisioan Lazkao txikiren figura zein izan zan, gero gainera musika eskolak ere Lazkao txiki du izena. Guk ere ekitaldi bat Lazkao txiki gogoan egiten dugu. Bertsopaperak, Lazkao txiki bertsopaperak ere badau. Lazkao txiki presente dau, nahi gabe ere. Eta zuek zein da Lazkao txikirekin duzuen lehen oroitzapena? Gure aitezana aguazile zan. Herriko aguazile, Jose aguazile, eta ni bere alaba gaztena. Eta ez dut uste Jose Miel Urruti ibilizanik esantzonen launek zienbik, eta kontxo, alaba gaztena eta gaiztona. Eta holako kontu oitan ez da, eta elkar asko maite zuen, gure aitek eta beak, eta orduan beti ni aitekin da bea ondon eta bar, eta ja bertsolaritzan sartu nintzen, bertso eskolatan da bar, eta tokatu zitzaidan, gai jartzen da aurkezten Lazkao txikin ondoneotea. Ni berriz, noiz, umetan, igual etxian, irratiz, edo Lazkao txiki entzun izanan, oi hartzunen bat igual baukat. Eta uste, Lazkao txikiri behin lasarten gaie jartzen haitzutan nahola, behai. Uste, hori da lehenbizikoa. Holtzan behakin egon izanan sensazioa eta oroitzapena baukat. Orduan aitor zu orain baino lotxatiagoa zinean. Baldin ertzetik ari begira egon bazinen iskinan. Egutegia ordea iguala, bai orain ta bai antzinan. Baldakizu eura eta ni, eun berean jaio ginen. Bai iraiaren 15 data diot argi, eta argatik senti zaitezke, zu nerea bertsolari. Egun berean jaio zinela hori esan dezuari, eta eunpezta argatik eman ote zizkizun opari. Esan iruditzen zait, neri datu desentea, kasualidade handia baita, ta etzera inusentea. Baino atera dezunez gero paparra horren tentea. Ze ordutan zan nuntzegon Marte eta zintzan hasten dentea.
Ascendentea ere birgozen ez da kasualitatean. Ta ilargia Ariesen zegon zer nahi dezu esatea. Baina iraian 15 horoskopoan tartea. Ez dakitea seinale bat den biok birgo izatea. Ondaz kantatu beharko nunik bertxotan. Ni Aries naiz, baina horrek ez dit inporta izan askotan. Konversazio honetan hemen guztia aitortzekotan. Aber, ni galdu egiten naiz horoskopo terminotan. Biok lurra garela behintzat esango dizut serio. Nahiago nuen beste zeo zer galdetu izan banio. Ta horoskopoak galdetuz gero nonbait beti ala dio. Ondo konpontzen omen gerala Virgo ta Capricornio. Promes eginda izan duan naiz, San Antoniora joana. Emakume bat bilatutzea zan eskatutzen nuana. Azkenik horra nola erten dan, Lazkau txiki honen plana. Neskazarra hundi haote denik San Antonio gemana. Neskazarra hundi haote denik San Antonio gemana. Egun guztian urkiola naiz, ustez benetan ibili, limosna otoitz eta kandelak denak ditut erabili, baina izantuai piztutakoak beharko ditut itzali. Mutil oso bat eskatu diot eta erdila bidali. Mutil oso bat eskatu diot eta erdila bidali. San Antonio haote nuen, nere otoitzen ordaina. Bilatu dezun eskazar hausen ez da bizio apaina. Erdi naizela esaten ere, asila da ala jaina. Mutila behintzat oraindik oso da txiki xamarra da baina. Mutila behintzat oraindik oso da txiki xamarra da baina. Bueno, ez dakit elkarrizketa, oso ondo noraino joan den, Lazkao txiki gogoan hartuz, gu asmo horretan gende, eta argatik gogorarazpen bat jarri behar dut hemen, gaurko aitzakia Lazkao txiki, berriz ekartzea genuen. Prestatu dugu maia ondo jarri atretzua. Hasiera izan ziteken nahiko itxaropentsua.
Ura txoroa eta nizarra, aurkia eta ifrentzua. Eskerrak behintzat hemen gazten agipintzen duen zentzua. Arrazoi dezu neronek ere, pentsatu baitet horrela. Bizarren oposatzen dugu, nahiko bikote txepela. Ta junek pilak jarri dizkigu, Aries onak bezala. Nabari da baita argi dago, hausuzko zeinua dela. Bai egia da Aries izanik, zua eskuotan dago, ta panorama ondo azaltzea izango nuke nahiago. Bazkarian ere tarten jarri naiz, eta kontua zeharo, belarri ontatik enun ulertzen, ta ontatik gutxi dago. Hori entzun da zer egin behar dut, agian ospa etxera. Goiz osoan guibili ondoren, aurrera eta atzera. Zuretzako zen aita mekin bazkaltzearen antzera. Bueno, agian gehiago bera, osaba eta izeba. Horpez izeba bihurtu naizela, aldez aurretik enekin, baina iloba mimatzeari, beharko kolpetik ekin. Ari zaera horrek doain bat, izan behar du berekin. June zer moduz moldatzen zara, biankako akerrekin. Bueno, egia esan zuekin, gunaiko ondo gabiltza, nik ez dut jarri zuk jarri dezu animalien baldintza. Ta ulertu dut nik bazkarian, entenditu badet hitza, zeinen gogorra eta komplexua den irakasleen bizitza. Ala izan da orainean da, ala izan da lehenean. Naizta jendea estresatuta ikusten dedan lanean. Gauzak aldatu ohi dira noski denboraren joanean. Ta oraindik gehiago kexatzen dira, jubilatzen direnean. Birakasleren tartean dago, Junerena azeditxan, nahiago zuen seguruenik, etorri zan ezpalitzan. Ta bai gogorra ta komplexua, da irakasleon bizitza. Kolpez horrik ez dugu jotzen, ta betik ejan gabiltza. Aritu gara, Lazkao Txikiri buruz hizketa, baina bertsolari bezala nolakoa zen. Beste bertsolari batzuei Iñaki Muruari entzuna diot, bertsolari sorgina zela. Zuek nola gogoratzen duzue? Sorgin hori segura asko erabiliko du Iñakik,
ezusteko emateko, ez zulako asko behar. Irtera magiko mundialoitako bat ezatzeko oso emana zen hortan. Orduan, bueno, bertsolari bezala, nik uste bi alor aitortze zaizkiola, umorearen erabilera eta bromako joera eta bar. Baina gero horren ondoan denek esate dute, serioa, xamurtasuna, bere alde melankoliko, tristea ere bazula, eta Lazkao Txikik pozak izango zitu, baina penak bai, eta biei kantatzen ziren Lazkao Txikik, eta ez da bertsolari bezala hobea ezote zen, bigarren hortan, ez da? Sorgine, aztiezan, eta igual gaur egungo hitz eta ekarrizkio asko erabiltzen dena krak bat, ez da? Erreferentzi bat, bestentzat, bertsolari artista zen. Eta zeri kantatzen zion Lazkao Txikik? Nik uste jarritako gaien sartzen zala, eta aukera emanezkeo edozer gai buruz. Egunerokoi heltzen zitzaion asko, eta eguneroko kontukin aitzen zan. Irakurri baldin baditugu bere bertsoak eta naturarekin bat eginda bizi izan pertsona bat zala, hori argi dago, ez? Eta orduan, natura ere askotan aipatuta agertzen da bere bertsotan. Eta kontua da, zuek senar-emazte baserritarrak zaituztegula, Joxe senarra, Lazkao Txiki emaztea. Emaztea goizero bezala bretxara abiatu da goizeko 6etan, bere tratua saltzera. Eta haranon, ez dakila ezer, eguarte aldean, bretxa ondoan senarra ikusten du etxeko behien esnea lurrean alperrik isurtzen. Zutratua ta ni esneakin, Donostira egunero, diru pixka bat hartu ondoren, zerbait erosteko gero. Nere senarra hori egiterik, enuen asko espero, esnea zertan botatzen dezu, oinbeste kostata gero. Aizu Andrea eman nahi dizut, tokatzen dan errespuesta, hori zergatik nik egindedan antzematea errezta. Zoritxarrean esnea dago, prezio normalik ez da, eta lurrera botata orain egin nahi nuen protesta. Egia esan ez dago errez, oraintxe inun bizitzen, esnea ere toki askotan sobrante dabile hemen. Nik ez dakit ongi agintariak zer pensatutzen dabiltzen, hemen esnea sobrean eta besteak goseak hiltzen. Esnea gauza bikaina dala, gu gaude konturatuta, haurtxo bateke bera du honena, mundu ontara sortuta. Ta aspaldian ikusten dugu, iaia lurperatuta, udagalestio saldutzen dute, orain boteilan sartuta. Arrazoi dezu senar maitea, dago prezioa jota,
zenbait kostatzen zaigunik ere, oiei etzaie inporta. Leno bezala esnea orain, urik ezin leike bota, honek esan duen bezala askoz, galestiago da gota. Santikutzak esan du, ta hori zen berri, inguru hontan bada makina bat herri. Berriz emango dizut jakinaren berri, guretzako Lehazpi ez da goi herri. Guretzako Lehazpi ez da goi herri. Enegarren ez egin, berri digu marmar, zenbat errepikatzen den bizitzan zehar. Ni goi herritarra naiz, konbentzitu xamar, ta ez dut behasaindar baten onespenik behar, ta ez dut behasaindarren onespenik behar. Aitorrek lotxagabe hori bota, ona etorriko naiz ez bazaizu inporta. Ze hasi zarenean nerearen kontra, belarritatik sua atera zaiota. Belarritatik sua atera zaiota. Diskusio bat oso tipikoa, nereak tanik sarri edukirikoa. Goi herritarra omen da ta Legazpikoa, bilbotar bat ere da nahi dut tokikoa. Bilbotar bat ere da nahi dut tokikoa. Bilbotarrak mesedez, albo baten utzi, gure artean bada, nahikoa igurtzi. Barea pare hau zeinek, ez du gaur ikusi, mukia bai mordoa, argumentu gutxi. Mukia bai mordoa, argumentu gutxi. Agian erreketan zentratu behar gara, zuena urola da, eta zenbat traba. Nire eskema ala da ta entzuntza zuara, hor maiztitik aurrea biajatzea da. Hor maiztitik aurrea biajatzea da. Toki hau gaur zeinek digu ba enkarga, pizkarrean harturik horrelako karga. Legazpi kokatu da mapa baten barna, inor ez da pasatzen, joan egin behar da. Inor ez da pasatzen, joan egin behar da. Ez esango nioken, kolpetik zerrian, parexeagoa da, diskurtso berrian. Legazpira propio, ikaragarria, behasain horixe da, pasoko herria. Behasain horixe da, pasoko herria. Josepa eta Inaxio, zuek gaijartzaileak zarete eta tokatu izan zaizue Lazkao Txikiri gaiak jartzea. Nolakoa zen berari gaia jartze hori? Hasieran errespetu handikoa,
gogatzen nik hainbeste aldiz ez dizkio jarri, ni hori hasi berria izango nintzen, figura bati gaia jartzea bezala esan, ez? Ni haitu nintzen garai hartan behintzet modan jarri zien gaie jartzeko tresnak ematea, argazkik erakustea, alako, et. Ari gaiek era klasikon, hola nahiago zitun, eta askotan gainea bere estiloa lazan, gustatzen ez baldin bazitzaion etzon gai horri buruz kantatuko. Egingo zon modua, eskibatu eta aldamenetik juteko, eta nahi zon bidetik eramango zon. Eta hori ere, almen hori eukitzea ez da txarra, baina hola bizi izan du nonik. Zergatik irauten dute memorian bere bertsoek, pasadizoek, esamoldeek? Onak dielako. Gaur egun ere aplikatu litezkenak dielako. Euskaran inguruko ez da, laister euskaraz aigealakon erderaz haituko gea. Laisterroi iritsi da eta egunero bizideu danok. Eta orduan gauza horiek konturatu itentzan ikusi itentzan ikusmena zeuken aurrea beida zer nundik noa zijon gizartea, nundik noa zijon bertsolaritza. Eta gauza horiek esan egiten zitun, eta esaten zitun hain ondo, gordetzeko mukok izan dila eta gogorau iten gea eta erabiliten ditugu. Badia bertsolaritzan pasartiak memoria kolektiboan txertatuta geratu dienak, ez? Orduan, horiek memoria kolektiboan txertatzen badia onak direlako da. Eta Lazkao Txikik baditu ale ugari, eta ez alea bertsotan bakarrik. Pasaizok eta ere bai. Eta orduan, horiek eguneroko bizitzan presente daude. Hizkuntza bizik dagoen einean. Hori da beste erronka, ez? Eta bere pasadizoetatik zein da zuen gustukoena? Entzun da daukaz egaman izango zala, Manolo tabernan jatetxean, Lazkao Txiki eskailetan gora, eta goien, omentzen apaiz, gara batean apaiz bat, hola bromoso xamarra, eta puntua jartzen ausartu zen Lazkao Txikiri. Hamaika alper badabil munduan, bai? Eta Lazkao Txiki gora iristen aizala, zuak harri zinala uste altzen duan plast, eta maira eseitzea juntzala, ez? Bueno, gogoan garriti egitzen zain. Hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiek, galdetzen diegu zein den euren bertsoaldi kutxuna, eta kasu honetan galdetuko dizuet zein den Lazkao Txikiren zuen bertsoaldi kutxuna. Bota Inaxio. Nik uste eskola guztietan ikasi beharko litzaken bertsoa dalako, kukuaren bertsoa. Osea, kalendario gabe badaki noiz etorri eta noiz joan, ez dago hobeto esatik. Hoixe erabaki beu, eta gaina naturakin zona harremana eta hegaztikin zona. Beak radiokasete txiki batekin grabatutako txorikantu pilo bat dago gaur egunen baserrin gordeta. Eta kukuna hoi karagarri da. Kukua beti azaltzen zaigu apirila inguruan, geroztik betik horri biltzen da, kuku hemen da kukuan. Kalendariorik ez izan arren, gizonak duen moduan, nunbaitetikan ikasitzen du, noiz etorri eta noiz joan. Lazkano izango da kasu honetan Pello Zabala, esatzu duzue. Eguraldi gizona arantzaztuko frailea. Oso gizon jatorra, baina meteorologoa. Gaur goizean egin du sekulako zaparradak, mendebaldeko haizea terrala eta izango direlako iragarpen bat, eta Jose Miguelek irratia entzun, eta joan da kalera, bere gabardina, berokia, txapela, guardasola eta abarrakin. Eta sekulako eguraldi una tokatu, Donostia etorrita. Fraile zarrauek nere gogoko
beine ez ditut izanik, eta gaur ere irratitikan, ez digu eman berri honik. Erlegioan ere 11, olako gaude entzunik, besteri esaten ez zaitez ari, zeu sinisten ez dezunik. Barkatu baina lehen eta orain, fraileak beti modako, eta albada aurrera ere, hola segitu beharko. Baina txikia gorti jaso du, bizitzan frakasu franko, lehen mutilzar gelditu zan hau, guri sinistu ziulako. Orain bitarte zugan ego naiz, sinistamenez betia, pensaturikan praileak badu, jangoikoaren dotia. Baina aurrera nahi dezun egin, ene jangoiko maitia, tazuk asmatu ezin badezu, isilik egon zaitia. Zer moduz egon zera, ondotik begira. Saioa luzatzea, zen nere desira, zuen tikitakakin sortuan arira, gauza honak ordea beti labur dira. Zure alternatiba zein da moja gixan? Gaztetxeak ezarri behar dira elizan, Coca-Cola tanta bat apaizen kalizan, jendea hurbil dadin fededunen gisa. Azkenekoz noiz sartu zinen elizara, euri aintzunen baten igual behar badan, aterpe topatzeko izan nun parada, kale zaleoko la moldatu hoi gara. Azkena noizean dezu jaunaren odola. Ba, orain 3 ordu edo kola. Eta esan dezaket ederra zegola, gehiago edateko ja prestu nagola. Fedean neurtu balitz horren arabera, bidaliko ninduten Erroma aldera. Mama santu izendatu agian gainera, baina mozkortu eta joaten naiz etxera. Kalte handiak egin dizkizun bat gorroto dezu, eta gainera bera hiltzeko asmotan zabiltz. Hainbeste kalte egin dizu zeukak egingo duzu zertan. Baina aldamenean daukazu zeuregan, zeure kontzientzia,
kontzientzia hori izango da Lazkao Txiki. Azio txar bat oso alua batek egina dit zasta norden esango nuke agian baina esateko ez da kontzientziak edo zerbaitek lasaitu badi diosta, baina norbaitek gaizki behar du, naizta bikartu txokostan. Zu amuriza entzun zaidazu, nere iritzi zuzena. Gau txarrak egin ondorenean, alperrikako da pena. Zure barruan bizirik nago, kontzientzidet izena, ni naiz personak tanimaniak berezitzen ditutena. Animaliak eta pertsonak badakit nola dabizan, ta gizaki bat portatua zait, animali txarren gisan. Bizi bazeda barruan ere, ez zaite hain pelma izan, orain bakean utzi dazuta, gero nahi duzuna esan. Gorroto dezun gizon bat hiltzen, gaur ez altzera hasiko. Gerorako zer datorkizuen, pentsatu lehen da biziko. Zu nahi zenduke gaitz hori egin, baina ez dizut utziko. Baldin hilko bat zenduke ere, etzera ondo biziko. Lazkao txikik, xomorro uda, asmatua dauka kasik, txapelketatik nik bertso uda, aspaldi nuen ikasi, orain diozta ago bakean, bestela ezinteke bizi, zaude isilik nahi ez baduzu, zeu garbitzea lehen bizi. Kontzientzia zeurekin bada, etzera biziko tranquil, nik ongi dakit zure odola, dagola berota pil-pil. Gaizkileari barkatu eta obedezu bizi umil.
hilak piztutzen ikasi arte, bizirik etzazula Ekainaren 13an jokatuko da Euskal Herriko eskolarteko finala Arantzan. Bertsozale elkarteak eta ikastolen elkarteak elkarrekin antolatzen dute ekimen hau. Gaztetxoei jende aurrean bat-batean jarduteko aukera emateko eta harremanak egiteko. Martxoan abiatu ziren herrialdetako eskolartekoak eta sailkatutako gazteak ariko dira Arantzako frontoian bertxotan goizeko 11:00 aurrera. Informazio guztia irubebikoitza.bertsozale.eus atarian duzue. Andoni Egainak kantatu zuen, tabladuan toki txikia behartzuela, baina falta zenean hutsune handia utzi zuela. Zuek nola bizi izan zenuten hutsune hori? Hutsune handia utzi zon, eta nola bete, parekoik ez dau, baina bertsolaritza indarren dau, eta ez da berdinik aurkitu behar, saiatu ere ez, bere bidea jarraitzen do, eta, etorkizune badau, eta orduan, utxuneoi betetzea dator, guk urtero egiten deun adibidez ekitaldi hau, ezta? Lazkao Txiki gogoan, baina, holtzako utxunea ez da beteko. Gure bihotzetan ez da utxuneik, bihotzen jarraitzen do, burutan jarraitzen do. Beste asko bezalaxe barire joatea tokatu zaio, eta orduan, utxune hori, esan bezala urteroko ekitaldi horrekin xamurtzen, betetzen, saiatzen geha, eta ez dakit, gure artean hemen dago, egunerokoan, Jose Miel baindik, eta askotan etortzen zaigu burua, lagun artean gaudenean, edo etxean, familia artean gaudenean. Ezagutu gendunoi, bihotzeko Lazkao Txiki hori ateratzen zaigu. Eta ezagutu ez zutenek, hementxe daukate aukera, jakitekoa, bazala eta informazio ere bai, eta zelai honek asko laguntzen da hortan. Eta berak gaur egungo bertsoari, bertsolaritzari, bertsogintzari begiratuko balio, ze esango luke? Alde batetik kritiko agertuko litzeke, gauza jakinek pentsatzen zitun, eta hortik jutea nahi izaten zolako, kritiko izango litzeke, baina aldi beren poz hartuko luke. Hemen egiten duguna ekitaldin bezala, bertso eskolatako movimentue, herritako festatan zenbat bertso saio izaten dien, jendek nola erantzuten don, txapelketan mugimendu hau, bere ere txapelketatan ibilitakoa zan, eta poza hartuko luke, eta ez dakit sinistuko lukeen hainbesteko indarra hartu zezakenik ere. Egokitzen asmatuko lukela iruditzen zait. Nik Jose Agirreren egokitze bolar hori bete-betean ezautzia egokitu zat, nik uste Jose Mielek asmatuko lukela. Eta zeri kantatuko lioke gaur egun? Gaur egun lehen bezalaxe, Lazkao Txikik kantatuko lioke bizideun egoerari, kantatuko lioke kukuari, kantatuko lioke egun sentiari, kantatuko lioke ispiluari, eta desberdin pentsatuz eta bertso desberdinek botaz, baino gai hoiei buruz kantatuko luke lasai asko. Ezin dut irudikatu. Iruditzen zait, Lazkao Txikin garaitik ona zarata izugarri hazi dela, gure mundu honetan, eta ez dakit jasango luken, eta kantatzeko tarterik topatuko luken. Bai. Zuek topatu duzue, Lazkao Txikiri buruz gurekin hitz egiteko tartea, eta eskerrik asko, Josepa Madariaga eta Inaxio Usarralde, eta laster arte. Zuei eskerrak. Oso ispilu eder polipat, dirate aurrera ekarri.
eman duena jakingo zuen mutil zarronen berri. Gaztedan arte hau izaten da, gazte guztien pozkarri. Sartutakoan ez da behiratzen, gaztetan oin bezin sarri. Aizak nikiri bota behar dit, bersoko eskor bat edo bi. Behingoan jarri geran ezkero, biok arpegiz arpegi. Neri begira hortik daduzkak, alperrikako bi begi. Ikes nau noski nik ikusiko, baina nik ikuste auki. Jarrita mote, zertako ago onela, ta pentsatzen dit aspalditxotik ezagutu zen hautela. Mutil zarraren mokorrekin, ez tegematen motela, azaltzi murzen ari aiz motei, laskao txikin. Denboraldia bukatzeko Ana Etxegarairen Oraiko Dama Gaztiak bertso sorta entzungo dugu. Beti bezala, Ainhoa Sarasua eta Inaut Agirre kantuan eta Manex Pagola musikaturik. Gozatu bertso sortaz, gozatu udako bertso plazez eta gu irailean itzuliko gara. Oraiko Dama Gaztiak, amajetarik zortziak, pretenzionez betiak, mutilen gostuz betetzen tuzteraztunetan eriak. Pentintekin behagiak, soinan zapeta suriak, mutilen gostuz guziak, trarararai, laralararai, laralararai, mutilen gostuz guziak. Bertziak daude isirik, baita importantagorik, fide magiak segurik, plazetan ere dantzatzeko ez duten nahi mutilik. Ta bibegiak apalik, ez bainak duzte etxirik, ilun ahtian segurik. Trarararai, laralararai, laralararai, ilun ahtian segurik. Gero zer zaien gertatzen, labuk ez dute janen, guziek jakin dezaten. Aintzinetik astentzazkote beren zaiak laburtzen. Gehiak behiz loditzen, indahak ere urritzen, orduan dira tristetzen. Trarara